Iepa, kaso da noiz, zemo zaudete! Azteko, ez da rixe, de gargant, pixka digita auketa, zike, bueno, momentu matain, zeho zerraro notatze da usten ere hautzin horreti da. Bale, ok. Bueno, gaurko bideo honetan, nator mundue, Everest, nere etxie, mobilizauko ben, hau da, mubiuko ben, notizi bat kontatzea. Kontuz, eutxi zuen zioiei, eutxi zuen mobilei, eutxi zuen ordenadoriei, ze kontabaz detena, bueno, lagako zake uste, flipin totali. Apirilak amaikatik aurrea, gutakutarraken bosgaren edizizue hasikoa ETV baten gabeko behatxiek eta laurten behatxiek eta goi aldea. Asik eta torren azteleratik aurrea, apirilak amaikatik aurrea, nahi zain usten, tono, behatxiek eta laurten gabero azteleratik ostegunea, hortxe ETV bat ipinik. Eta klaro, edizizio honetan nobedade asko eta asko ongoie beti bezala, sorpresa asko ongoie, eta sorpresa eta nobedade osetako bat izango gehan ni, eta Julen Hernandez, hola Julen, youtuberra, horri biliko gehalako, bizket, ba bueno, gure zudurre eskuk eta dana sartzen. Beste nobedadea, beste sorpresa bat, apirilak sei, arrasateko seiretan, hau da, asteazken honetan, egongo geha, Donostiko bulebarrien, bere txaparien, gutagutarraken bosgarren denboraldiko, orkezpena iken. Txan! Kontuza punta! Eongo geha! Julen Telleria! Gutagutarrakeko aurkezile! Egoitz Txurruka! Txurru! Amaia Puertas! Amaia Koskusera! Julen Hernandez, youtuberra, hola Julen, de toda la vida, eta Iban García, hau da, ni. Alde usten dara, Donostin bizitzatena, Gipuzkoan bizitzatena, da ebele mauzta da zaloleak eusten, eta bueno, ba, gurekin etorri, ba, gurekin erdatu txo bat atatzea, o esatea, bueno, Iban, favorez, nere kuloritu hau firmauko alizu. Ba, bai, niko gumarez, eta firmauko izut. Ola, kaixo, firmauko izu favorez, nere bizkerra, ba, bai, niko gumarez, eta nahi uste, ba, bueno, firmaiko izut. Lo que queréis, nahi de usten. Baina, azaldu, azaldu. Han egon gogea danok, egon goa fotokol bat, etorri, porque ondo pasaka uste etorri y a ver Mari Carmen zubaltatoz vale va, ba zueke bai ordu atxu uste, Mari Carmen badator, así que zueke bai Paki, zubaltatoz vale, Pakire badator, así que claro zueke bai, hombre. Eta beste sorpresa bat, eta jazkena bideo honetan, porque, claro, beste sorpresa bideo baten, matematik infarto baten, magontzion. Apirilak amaika, gutagutarraken bosgarren denboraldi estrenatzean egunin bertan, arratsaleko 8:00 jarrik alde hortan egongo geha, ba, ni, Txurru, Amaia, Julen Telleria, eta ez dakit Julen Hernandez egongo aldan, ETV.eusen egongo geha, indirect egongo geha, zenien hortxez ba zuen galderak eta erantzuteko. Orduan, zuen galdera berdik, nahi mauzte zehose jakin kuskusatzeko, zehose gutagutarrakei buruz, o guri zehose nahi mauztegu galdetu, ba idatzi Twitterren, traola gutagutarrakekin, eta guk egun hortan ba zuen galdera danak erantzuko jo, hasi gehiago nahi uste idazten traola gutagutarrakekin Twitterren, ba nahi jozten galderanak, eta gu egun hortan arrazaleko 8:00 aurrea, behatxek eta laurden behatxek alde arte, egongo geha ETV.eusen, ipiniko jo linkek eta tokidanak sare sozialetan, zuen galderak erantzuten, en direto, zuzenin, indirect, egongo geha, bale? Eta galdera bati utzirak jo uste nola ez, bideo honen komentazioetan utzi galderak eta guk erantzuko jo apirilak amaikan atzaleko 8:00 kalde hortan, bai? Zuek utzi galdera mordo bat eta guk erantzuko jo, zuek utzi galderak eta bota, lasai bildurripe bota eta guk erantzuko jo, Paki, zuke bota galderak, guk erantzuko jo da dana, gome, Pakita, Pakon, Paketin, bueno, bai, hori, en fin. Asi que apirilak amaika 8:00 alde hortan, ETV.eusen egin. Ikusiko geha, etorri ez, baina bueno, sartu, eta ikusi, eta gabeako behatxik eta laurden, bombazo. Gutagutarrak, bost! Asi que bueno, bideo ontatik ez erregizu ez dakit esateko, bakik oso asko zan dikutela batea, baina bueno, dana dakuzte, hamen behin dakuzte dana, resumiute idatzitxe, bat ematek esan lipa unerea hotz politxeta derrau atxu, hamen dakuzte behin dana, duda bat dakuzte idatzi hamen komentazioetan, eta bueno, bazterik asko da honi bideoa ikustatik, akordo apirilak sei, aste azken honetan, Donostin ikusiko geha, atzaleko siretan, bere txaparien, bule barrien, bale? Eta apirilak ameka, gutagutara kaemosten. Gero arte, aio, segin ere zare sozialanetan, hamen behin dakuzte dana, bale? Instagram, Twitter, Snapchat, Facebook, toki mordo bat. Ezkerrik asko, adios, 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 adios